Bueno, eskerrik asko haiei esan behar diegu, pasatzen ari garen arratsaldeagatik. Orain daukagu hemen laugarren bikotea, Aitor Uzkudun, Erresildik eta Naikari Urdaieta, Erresildik. Hauek ere trikitisa, fandango eta popurri eskainiko digute. Aurrea ba. Jendea dindua dugu, une hauetan goguan, gehienok izan ditugu, noiz baiten gure onduan, halere zalantza dugu, beharra duten orduan, tratatzen ote ditugun merezi duten moduan. Naiz eta ez genuken gogorregiak izan nahi, beraiek ere badute jorratzeko hamaikagai, izan ondokoak zaindu eta baloratzeko gai, maitasuna inon ere ez baita egoten salgai. Naiz orain izan biziko, eta indar sobera, gu ere denborarekin, zahar izango gera, beraz haserre aldiak, utziz alde batera, helgaitezen datozenen, eredu izatera. Uri, ore, hanka!
urtean azala, gure harremana landu, behar genuke aldala. Jakinean esaera, zaharrak dion bezala, batzuk ume jaio eta ume bihurtzen dirala. Hori da! Hetxa! Ha! Halere ez dira